musika talde bat, bueno, erantzun zaila. Hasiko naiz bertokoekin, ze bat esatea oso zaila da, eta, bueno, nire hasiera haietan MCD, zelan ez, eta gero beranduago Kuraia, bihotzeran daramat. Eta, bueno, kanpokoak Foo Fighters, The Clash, zelan ez, Queens of the Stone Age, Helicopters, eta, bueno, momentuz horitziko hot, ze zaila da batekin gelditzea edo bikin. Bai, disko bat esatea bezaia, baina, bueno, MCD de ningún sitio a ninguna parte esango naben, Kuraiaren lehenengo diska, Kuraia. Eta gero Helicoptersen High Visibility, Queens of the Stone Age Song for the Deaf, eta Turbo Negron Apocalypse Deus. Horrek izango ziren borobilena, nire ustez. Jimi Hendrixen Little Wing, esango naben, ze, bueno, asko mobitxo ez da abesti horrek. Eta gero The Clashen Straight to Hell, oso borobila da niretzat, eta gaur egun bebai askotan behar dut kanta hori entzun. Eta, bueno, horreitik zenbatzen dut. Letra bat aukeratzea, badukat ertzainaken letra batzuk buruan, baina uste dut esango tela sasoi ontakoa, espalaken beti izango duzu norbait, zure hitzak asmatzen, ez gelditu bera alboan, zu zeu izan zaitez. Borobila iruditzen zait, eta gauza asko esaten ditu, eta hor da. Niretzat musikaririk handiena hurbilekoa, Joseba Belenuar da, niretzat bihotzean daramat. Eta gero zelan ez Dave Grohl, bere attitudegaitik, izateko era, bere desarrollo guztiagatik. Eta, bueno, Jimi Hendrix zelan ez. Bueno, gaur egun eta, bueno, aspalditik ja mugikorrean gehien bat, online bidez. Eta bestela CD-an, kotxean, CD-an betiko moduan gainera erosten ditu CD-a, gustoko ditudanak, eta pero por kulto gehien. Bueno, hor daude bi ikuspuntu, alde batetik leku beroa eta txikia, eta aldi berean soinu ona daukana, niretzat da Lorrioko Ateneo, berotasuna dauka eta kriston soinua hain txikia izateko. Eta gero pizkat leku handi hauak, gero izen leike Bilbo edo Durangoko kafe antzokiak, Arrasateko gaztetxea, Andoainko gaztetxea, holako lekuak. Kontzertu bat ikusteko leku bat, jarraitzen dut ikuspuntu berdinakin, niri gustatzen zata hurbil sentitzea taldie, eta aldi berien soinuan aukitzie, eta eroso izatia. Eta, bueno, niri gustatzen Ateneo, Lorrioko Ateneo areto txikia, eta bestela esango nuke Bilboko kafe antzokia. Niri bizitako kontzertua ez da erraza. Esango bat niretzako izugarria izen zala. 2008 urtean Star Life aretoan, Barakaldon, Helicopters, gainera izen zen azken kontzertua denbora askoan. Eta hori izen zen potoloena niretzat. Oroitzen az disko hori. Oiuka katera zuen kaset bat izen zen, La Polla, Tijuana, kortatu uste dut. Lan horia zen, marra batzukin, bakotzan irudi batekin, eta uste hori izan lehenengo kaseta erosin nabela. Atxondoko dendan izen zen gainera, kioskuan, eta uste hori izen zela lehenengo kaseta. Ez dakit ziur zein dan, baina esango dut espalaken azken diska, alde batetik, oso gustoko daukat espalak. Atitudez izakeraz eta musikaz. Eta gero Feline, oso talde berezia iruditzen zata, oso gustoko dekot bebai, eta viniloa erosinaben, kamisetakin, eta kriston diskoa iruditzen eta kriston banda. Apai!